19. mendearen amaiera aldera, Jose Matia Calvo, ontzilabe euskaldunak, legatu bat utzi zuen adinekoak eta desgaituak artatzeko. Horrela sortu zen Gipuzkoan Matia Fundazioa, interes orokorreko eta irabazi asmorik gabeko fundazioa. Gaur egun, 16 lan zentro ditugu Gipuzkoa osoan, eta 1.200 lagunetik gorako lan taldea. Urtero, 25.000 lagun baino gehiago artatzen ditugu, helburu sendo honekin, haien ongizatea hobetzea. Gure esperientziari eta ikerketa gerontologikoko institutuari esker, geure arreta eredua eraiki dugu Matian, beti ere pertsonak ardatz hartuta. Eredu hori pertsonen autonomian eta erabakiak hartzeko gaitasunean oinarritzen da. Pertsonen erabakitzeko eskubidea eta nork bere bizitzaren kontrola izatea errespetatzen dugulako. Egokitu egiten dugu gure arreta, adinekoen desioei eta lehentasunei modu pertsonalizatuan erantzuteko. Bakoitzari bere eskubideak, duintasuna eta balioa aitortuta. Harro gaude gure arreta ereduarekin, eta horregatik, gure zerbitzuetara ez mugatzea gustatuko litzaiguke. Gizarte osoan zabaldu nahi dugu, eta gizarte eraldaketaren eragileak izan, zahartzearen eta desgaitasunaren arloetan. Eta hau guztia, Gipuzkoako pertsonen ongizatea hobetzeko egiten dugu, zugandik hurbil egonda. Matia Fundazioa, nagusien ongizatea garatuz.